diozu zaurietan musu ezer ezean zu minari aurpegian ezurrari egia. Gure etxeak hemen egotea. Sentitzen gara benetan oso maitatuak eta babestuak. Eta hau dana partekatzen dugu gure seme-alabekin. Ze benetan beraiek behar dute maitasun hori. Gure itsasontzia defendatuko dugu, argi dugu, ez garela geldituko etxean, argi dugu jarraituko dugu hortan. Eta baita ere esan nahi dugu piratak bezala, gure ibilbidetan aurkitu ditugula altxorrak. Eta altxor bat benetan ederrena izan da hau. Zuen elkartasuna. Denok argi dugu injustizia bat betetzen denean, argi dugu ez gaudela prest etxean gelditzeko. Argi dugu atera behar garela kalera. Eta argi dugu Altsasukoak aske izan arte jarraituko dugula. Donostiarrok jaia bizitzeko gogoz, eta gure alaitasunez eskaintzen ziguten Donostia iraultzeko asmoz. Beraz, aurteko leloak dioen bezala, jaia eta iraultza alaia. Ezaten luzatuko, itzateke gaban, goizero ez pagenu, zure besarkada.